Artalekura hurbildu gara gaurkoan, Lurralai Squash klubarekin solastera, zuzen ere, ikasturtean nola hasi duten jakiteko, ekitaldi eta ekimen desberdinak ere aipatzeko, eta etorkizunera begira ere, landuko dituzten kontuak ere ona ekartzeko. Beraz, horretarako, Gorka Arretxe dugu gure ondoan, Lurralai Squash klubeko ordezkaria. Kaixo, Gorka, zer moduz? Kaixo egunon, ondo eta zuek? Ondo, Artalekura hurbildu gara erran dugun bezala eta hemen squash pistetako batean gaude. Hain zuzen ere, Lurralai Squash klubak ikasturtean nola hasi duen jakiteko eta hortik hasiko gara. Pensatzen dut ikasturtea irailean ere hasten duzuela zuek, aipatuko diguzu hobeki, baina nola hasi duzuen, noiz hasi zenuten eta nola? Bai, ikasturtea urrian hasten gehagu. Pixkat ikasturtea behin irailan hasten denean, mutikoak eta behin erabaki dutenean ze jarduera egin, hasten gara klasek ematen. Egia da gero federatuak ikasturtea urtarrietik abendura dela, baina oporrako ondoren guk urrian hasten gara klasek ematen, eta harrera ona izan dugu. Aurten 13 gaztetxoekin hasi gea eta urtearen zehar beste 2 apuntatu dira, orduan alde horretatik ondo. Eta gero orain urte berriarekin hasierekin batera federatuak fitxa berritzen hasiko dira eta suposatzen dugu aurreko ikasturteko edo denboraldiko fitxa berdinak berreskuratzea edo berriz ere ateatzea mantentzea, espero dugu, gutxi gora bera aurreko urtean 80 bat izan ginen, eta urtean, hasieran beti bajoitxo bat izaten dugu, baina gero urtearekin batera jendea berriz apuntatzen hasten da, eta mantentzea espero dugu, 80ko zifra hori. Ederki, azken urteetan squashak pixkat goraka egin du Irunen, eta geroz eta jende gehiago hurbildu da, bederen ikustera edo probatzera kirola. Aipatu duzu, neska mutukoekin hasten zaretela urrian alde horretatik, esatzen dut astean zehar ere entrenamenduak eginen dituzuela, mailaka, taldeka, zakin nola antolatzen zareten, baina hori nahi ganuen jakin pixka bat, zein den beraiekin egiten den antolamendua, eta nola hasi den hori, arrobi hori Irunen. Guk entrenamenduak astean bitan antolatzen ditugu, aste hartetan 5-etatik 7 laurdeneta, eta gero ostegunetan 5-etatik 8 arte. Orduan hor daude hainbat saio ezberdin, eta saioiek mailakatzen ditugu jokalarien mailaren arabera. Orokorrean lehentasun ematen diegu bai gazte eta neska helduei. Batzuk daude gizonezko batzuk daude nahi dutela, baina nik saiatzen naiz lehentasun ematen bai gazte eta emakumei, hori delako guretzako landu beharreko kolektiboa. Orduan mutilei ez diet ezezko esaten, baina beste tarte batzuk eskaintzen die, puntualki, eta batez ere mutileak edo gizonezkoak baukatelako jende gehiago jolasteko eta beren artean entrenatzeko, eta nik uste esparru berrezi bat ireki behar degula gaztetxoak eta emakumeak gustorago sentiarazten, eta batez ere formakuntza hobeago edo zentralizatu bat ematen, printzipioz maila bajuakin hasten direlako, eta segurtasun hori emateko horretara bidatzen ditugu formakuntza hauek. Orduan alde horretatik formakuntzak hori izaten dira, eta azken aldian sortu zaigu aukera bat, Espainiako Federaziotik, nunbaiten CSD-ek aurkeztu duen programa baten bitartez, guri eskainu ziguten programa hortean parte hartzea, nik uste orain arte eman dugun ibilbidea ikusita, eta hori eskertzekoa da. Programa horretan parte hartzeko aukera eman ziguten, eta programa hori zen 10 saio eskaintzea emakumezkoentzako doako saioak eskaintzea eskuasa zer den erakusteko, eta egia zen kriston harrera ona izan du, eta oso pozik gaude benetan.
Aipatu duzu, emakumeei eskaintzen ibili zaretela, ez? Saio horiek eskuaxa probatzeko aukera doainik, igande goizetan elkartzen zineten, aipatu duzu, bukatzear dagoela hori edo dagoeneko bukatu dela. Nola joan da, balorazio positiboa egiten duzue, eta jende gehiago animatu da agian horiek gero, ez? Aipatu ditugun federatu horien artean ere gehituko diren ala ez, edo nola ikusi duzue hori? Bai, asmoa printzipioz etzen federazioak bilatzea, baizik eta eskuaxa ikustaraztea, eta, balorazioa izan da bikaina, bikaina. Nik uste Espainia osoan beste klub batzuk egon direla, eta gu izan garela programako jende gehien batu dituen klub ba. Orokorrean 30 pertsona elkartu dira, saioetan ez dira 30 elkartu, baina bai errepikatu direla, bost 6 saioetan 10 pertsona bildu direla, eta horietakoak batzuk errepikatzen zuten, beste batzuk 2 saio eta ja nahikoa zuten, o ezin zuten, azkenean konziliazioa arazo asko daude, eta 30 pertsona berri iristea guretzako arrakasta izan da. Gero zeingo duten pertsona horiek berdin zaigu, egia esan berdin zaigu, ez dugu bilatzen inor kaptatzea, baizik eta eskuaxa zer den erakutsi, eta horietako batzuk eskatu digute informazio gehiago entrenatzen jarraitzeko, edo lehiatzen hasteko, eta alde horretatik, itxaropentsu, baina, ongi etorriak izan daitezen lehiatzera dijoaztenak eta ez dijoaztenak ere. Ederki, aipatu ditugu federatuak ere, urtarrilean berrituko dituzuela ez, lizentzia horiek edo, urtarriletik abendura bitarte ez, egiten delako denboraldia edo igaruten delako horrela ez, denboraldia. Nola joan da aurtengoa ere, bukatu da ez, 2028ko denboraldia, nola joan da 80 bat federatu izan dituzuela aipatu duzu, ze balorazio egiten duzu urtearena? Oso ondo. Pixkat, orain 3 pistekin aguantatu dugu, eta federatuak ez dira jetxi. Orduan alde horretatik ondo. Leku gutxia horrekin jokalari mailak aguantatzea ondo dago. Lurra ere berritu dugu, eta eskuaz maila edo eskalitatea ere hobetu da pistetan, eta gero balorazio, txapelketen inguruan balorazio oso ona. Lehenengo aldiz ospatu dugu nazioarteko txapelketa bat, profesional eskuaz munduko zirkuitoko txapelketa bat ekarri dugu Irunera, eta balorazio oso ona, oso ondo junda, errepikatzeko prest, eta hori da gure erronka, berriz ere txapelketa hori ea pertsona gehiago erakartzeko gai garen, ikustarazteko beste medio batzuk edo beste laguntza batzuk bilatzera goaz, eta gero gure txapelketa ohikoak mantentzea, urte berrikoa, orain antolatuko dugun hau, gero San Martzeletakoa, Euskal Liga txapelketa, eta gero juniorrekin ere Euskadiko txapelketa ere ustez antolatzeko prest edo gai izango garela. Ederki, hainbat txapelketa antolatzen dituz urtean zehar aipatu duzun bezala, azkena Gabonetakoa ere ez, Gabonak izaten direlako San Martzialak bezala ez, Irungo bestak bezala, aitzaki bat kirola praktikatzeko eta horrelako, kirolak ere ikusarazteko eta, horiek ere horien inguruan aditzera emateko. Azkeneko hori da, Gabonetakoa izan da, horre zenbat jende izaten duzuen normalean, jende animatzen da, aitzaki bezala ikusten du edo garai ona ikusten du kirola praktikatzeko orokorrean? Bai, beti Gabonetakoak eta urte berrikoak beti izaten dira mitikoak. Gabonetakoa izaten da pixkat berezia egiten ditugulako talde mistoak, 3 taldeak izaten dira, eta talde bakoitza gizonezko bat, emakumezko bat, eta batez osatutako taldeak dira, eta gero beraien artean elkartopatzen dira ez dira nahazten, hor kategoriak errespetatze ditugu, mutilen kontra jolazte dute, baina gero nesken kontra, eta junior kontra, baina hor badago kategorian nahasketa bat taldean bertan, eta hor nik uste lantzen dugula inklusioa, eta normalizatzea, sozializatzea baita ere, normalean ikusten edo topatzen ez diren pertsonak, ez? Orduan, txapelketa oso soziala da, ez da
kutsu lehiakortasun edo horrelakorik, gero opariak banatzen ditugu, urde azpikoa sosteketatzen dugu, eta horrelako gauzak izaten dira, orduan, bai, jendia gabonetan pixka gehiagik jaten dugunean, kirola egiteko aitzakia proposa da. Ederki, urtarrilean ere zerbait dagoeneko pentsatu zuen, ez? Bertze txapelketaren bat edo prest duzue dagoeneko, ez? Bai, urtarrilak 10ean, gutxi bera bestearen formatu sozial berdinakin, baina hau izango da txapelketa, banakako txapelketa arrunta, normala, eta hor, kategoria ezberdinak antolatuko, mutilen kuadroa, baina, baita ere ez dugu mutilen kuadrotzat izten, baizik eta kuadro misto bezala irekia eskaintzen dugu, badire pare bat, 3 bat neska maila oso poliak gala, eta mutil bat baino gehiago irabazteko gai dela. Orduan, neska dakate aukeran, bai kuadro muistoa eta bai nesken kuadroa, eta gero dago junior kuadroa, baina baita ere juniorrak aldezakete helduekin batera jolastu, beraiek uste baute maila nahikoa daukatela. Orduan, daukagu horrelako formatu misto bat orokorrean, baina lehiaketa bakarkakoa da, eta hor ere saria banatzen ditugu, pixkat erregeak pasa direla edo irudikatzeko. Ederki, tartean ere Alize Txoperena txapelketa ospatzen duzu urtero, antolatzen duzu ez, emakumei zuzendutako txapelketa dena, eta aipatu duzu ez, zuen klubak ere hor jarri nahi duela indarra, hainbat konturekin ere egiten duzu ez, pixkat emakumeak animatu, eskuaxa probatzera, kirolera, txikitzera orokorrean ez, eta hori ere egiten duzu, hori ere azken urtetan hazi eginda eta ikusi dituzu ez, eskuax jokalari, maila honeko jokalariak ez, hemen? Bai, hori da, hasiera batean hasi ginen, Alicia Txoperena irudia edo pertsona gogorarazten jendea. Hemen daukagula, gure artean dagola, eta kriston maila erakutsi zuela bere garaian, 80ko hamarkadaren inguruan, eta horrei buelta emanez, uztartu nahi genuen bai bere izena irudia, txapelketa potente batekin, eta hasi ginen txapelketa nazional bat egiten, Iberdrolak babesturiko zirkuituaren barne. Hor 2 urte 2 edizio antolatu genitun, estatuko jokalari honenak biltzen, beti neskata zaigia, eta urren urtean nik uste genuela hori, erabaki bat pixkat haratago jo nahi genula, eta antolakuntza aldetik etzela asko aldatzen. Orduan, probatu genuen eta oso gustora gaude eta maila horreri etxiko diogu. Ederki, aipatu ditugu ez, urrengo urterako edo 2026-otarako baitu zuen bertze planak, horrelako txapelketak antolatzen segituko duzuela, federatuak ere mantetze dituzen eta horiekin lanean segitzen duzuen, baita ikasturtean zehar ez, ona hurbiltzen diren gaztetxoekin ere. Eta ezakit bertzelako kontuekin ere aintzinera segitu nahi duzuen, aipatu ditugu ez, emakumei zuzendutako saio horiek, edo ezakit zerbait berexia egin nahi duzuen 2026 honetan, zer helburu dituzuen, edo zer nahiko zenuketen lortu ez, 2026 honetan. Bai, egia esan urterik urte ni ez dakit aspertzen nahi zen, baina beti buelta bat ematen diot gauza batzuei eta aurtengo esperientzia Eskuas para todas deitzen den proiektu hau, CSD eta Espainiako Federaziotik bultzatutako programa honek, bai ireki digula atea hau guk geuk, instituzioen laguntzari gabe, alden neurrian klubak horrelako programa bat aurrera emateko aukera aztertzea. Emakumeak galdetu diate, berez, programa jarraitzen duen, oso gustora daudelako, baina ezingo dugu hilabetero, astero planteatu, suposatzen dut astero ezetz, baina agian hilabetean behin edo horrelako jarduerak mantentzea nik uste oso aproposa eta erakargarria dela emakumeek berriz ere jarrepen bat eukitzeko eskuasaren inguruan eta denbora de poderioz emakume berriak ere erakartzea. Eta bukatzeko, aipatuko dugu edo dagoeneko horren duzu ez, pixkat animatu nahi duzuela jende berrian, noski beti ongi heldu delako ez, eskuaxa ere eta zuen kluba ere azteko ez,
Zer erran genioke edo norbaiti kuriositatea duena edo ona hurbildu nahi duenari pixkat eskuaxa probatzera. Behin baino gehiagotan aipatu dugu, eskuaxa kirol erraza dela, ez? Gutxi edo horrelako zerbait erranda, ez? Probatzeko edo hasteko edo ez dela behar inongo jakintzarik edo esperientziarik, ez? Edo zein dagoela gonbidatua ona etortzera, zer erranen zenieke eskuaxak emanen dela edo zergatik aukeratu behar dute eskuaxa? Ondo iruditzen zait zure irizpidea edo ideia, normalean hori da guk sustatzen duguna eta behin batek probatu duenean sentsazio hori dauka. Probatu ondoren ikusten da ez dela zaila. Eta hori da, adibidez, neskekin egin dugun programa honen emaitza. Ustez, printzipioz, pistan sartu baino lehen, eskuaxa pixkat ikusten badezu, atzera botatzeko impresio ematen dizu, oso azkarra delako, baina behin pista sartuta badaude errebote ezberdinetako pelotak, orduan errebote gehiago pelotak askotze erresagoa dira, eta azken finean, hau frontoi bada. Orduan, frontoitik, tenisetik, erraminta eta pelotatik datozen jokalariak edo jendeak oso erresa iruditzen zaio hau. Gero, abiadura eta erreflexua aldetikan, hori lantzen juten den gaitasunak dira, eta gero, baita ere hemen goxo gaudela beti, naiz eta kanpoan hotz edo bero gehiegi egin, ze beroak ere gehiegi dagoenean hemen beti mantentzen da temperatura bat, beti goxo gaudela, lurra egurrezkoa dela, horrek ere gutxiago sufriarazten ditu gure artikulazioak, pelotaren bilaz garela urrutira jun behar, beti dagolako hemen barruan, tenisean adibidez, juten da pelotan bila eta denbora asko galtzen da, eta hau, ariketa askotze jarraituagoa edo konstanteagoa da, orduan, hemen ez dago geldiunerik, eta horrek egiten dizuna da asko izerditu eta epe laburrean kalori asko erre. Eta, hori zure gaitasunak ere treban jartzen dira, konzentrazioa, biadura, erreflexuak, hainbat eta hainbat gauza asko lantzen dira hemen. Orduan, horregatik nahi dugu ate irekien bitartez, jendeak hori ikus eta probatu dezan, ikusteko ez dela hain zaila. Ederki, horrekin guk ere luzatuko dugu gonbidapena, eta zuri, mila esker Gorka, gu hartzeagatik eta hau dena kontatzeagatik, zorte hon eta egonen gara, mila esker. Mila esker zuei.